eta hori antolatzeko ere gaina diseinatu dute, ez Roikerrek edo zein nork esan duen autonomiarena, ikastetxeen antolakuntza, ikastetxeek izan dezaketen autonomia, ikastetxeen inguruan biltzen dien eragileen ahalmena. Eskola kontseiluak adibidez aholkulari izango biak lege honen arabera, eta ez lukete oraingo eskumenik izango, ez, eta zuzendaria izateko ikastetxe batekoa ere titulo bat lortu behar da. Esplikatu iguzu pixkat, nola antolatzea proposatzen duten ikastetxeak, hemendik aurrera. Bai, bueno, lehen aipatu da, ez, lomce merkantilista dala, eta nahiko neoliberala, eta orduan hezkuntza sistemara ekarri nahi ditu enpresa munduko hainbat aldagai. Lehenengo aldagaia izango zen, gerentearen aldagaia. Zuzendaria izango maila handi batean, izango da gerentea. Gerentea izango da alde batetik organo gorenari, hau da, familiei maila baten erabakitzea almenak kentu itezaiolako eta zuzendari edo gerente horren aholkulari soilaren papera hartzen duelako alde batetik, eta gero bestetik kontrataziorako aukera ere ematen zaiolako, baita sare publikoan ere. Ordu, horrek eramaten gaitu, gainera esanetan hori da ikastetxearen autonomia. Kontua da, autonomia garatu ezakezu hezkuntza komunitatearen elkarlanean oinarritutako autonomia bat, familiekin elkarlanean, ikasleekin batera, segur eta maila noski, ikasmailan, baina garatu ezakezu orduan ikastetxearen autonomia hezkuntza komunitatearen elkarlanetik edo garatu ezakezu hauek garatu nahi izan duten bidetik, hau da, pertsona X baten, maila handi baten nahiaren epintzat eskumen hori badauka. Erora, ze punturaino garatuko litzateke ikastetxetik ikastetxera, beste kontu bat izango litzateke, baina epintzat bide hori markatzen du. Gauzak horrela izanik, lehen ere ikastetxearen autonomiarekin lotuta, bitxia da, ikastetxearen autonomia indartzera etorri da lege hau, baina aldi berean ikastetxearen autonomia hori maila baten baldintzatuta dator, azterketa estatal uniformatzaile guztioien emaitzen arabera. Hora ipatu da ranking moduko bat egin goza, emaitza publiko egin gozien, da ranking bat egin goza, lehenengo postuan, bigarrena, eta maseigarrena arte, edo dena erakor arte. Kontua da, ranking hori familiek erabili ezakete behin senela bat matrikulatzerako garaien aukeratzeko zein bai zein ez, baina aldi berean ere administrazioak erabiliko du baliabideen banaketarako. Eta horrela hotzen ikusita, esan dezakegu, bueno, ranking horretan berako postuetan daudenei baliabide gehiago manda, saiatuko geha, lehenengotik eta azkeneako bitarteko tarte hori txikitzen da, bueno, ondi. Ez kontrakoa. Aldeak handitzera goaz. Aldeak handitzera goaz nola? Ranking horretan lehenengo postuetan daudenei, eta baliabide gehiago ematen, froga horietan lortutako emaitzak aliketa ikasle gehienei eta behintzat mantentzeko asmoarekin. Honek eramaten gaituna da, ez dakit geto hitza edukiena da, baina horrelako eskola oso markatuak eta oso eskola elitistak berdintu zesaretan zitzaiten egian ere, ez? Ranking hori orokorra izango baita. Orduan, maila horretan, esaten deuna da, ez oso zuzendaritza jerarkikoa izango dela, zein finen parte hartza demokratiko hori eskoletan oso zalantzazko aldagaia bilakatuko zalako, egun batetik bestera, eta gure iritziz behintzat hori da dagoena, ez? Da gero beste zehaztapen bat azterketa horiei begira, eragile aukiko dute, esatako, autonomia horren baita, zein finen baliabidek ere hortik etorriko die, baina gero zehaztapen bat azterketa horiei begira, ez? Azterketa hauek alde batetik uniformatzaileak izango die bermatu nahi dutelako berdin adunan o berdin kuenkan irakasgai berdinak eta material berdinak emango dela, baina bestaldetik ere oztopoko edo azterketatik azterketara joate horrek, bide horrek eramaten gaitu eskolaren erabateko eraldatze bati erreparatzea, ez da
erabateko eraldatze hori dator, eskola izateari utziko diola eta akademia erraldoi batean bilakatuko da. Azken finen, guk gure ikasleak prestatu beharko ditugu azterketa X batzuk gainditzeko. Ez horren beste gaitasunak, biharko lanari begira, biharko egunari begira, jendarteari gaitasunak eta baliabideak ematen aurrera ateatzeko, biharko mundua, baizik eta azterketa X batzuk gainditzera joteko. Azken finen, nire lanpostua ere, Lomcek hori marratzuelako, irakaslearen lanpostua ere jokoan dago, baldin eta emaitza txarrak edo ateatzen badin badiez. Azken finen esan dugu, zuzendariak zerrako eskumenak eukiko ditu, maila horretan, azkenen da ziklo oso arriskutsu bat, langilei begira, familiei begira, ikaslei begira, hemen lehiakortasuna muine.